Eskerrik asko ikastola elkarteari gonbidatzeagatik, eskerrik asko zuire bai etortzeagatik, segurazki zuetako askok nik baino gehiago dakizue hontaz, ez da nire lanaren zentroa eta nire tesiaren zentroa izan da, baina bueno, ni ez naiz Moodle-en aditua konsideratzen edo zein kasutan, ba segurazki entzun dituzuen nik kontatuko ditudan gauza asko, espero dudana da etzaretela gutxienez aspertuko, zerbait ateratzen bali baduzue ba poste naiz, baina egia da onura pedagogikoen gainean hitz egingo dudala. Suposatzen dut onora pedagogikoen gainean asko hausnartu duzuela, hortara ere bazatoztela. Eta batez ere zentratuko naiz baita erabilera horretan eragiten duten faktoreetan. Bai, nire tesi doktorego tesia aurrez aurreko Moodle-en erabileran zentratua dago, alegia modalitate ezberdinetatik aurrez aurrekoan zentratu nintzen. Moodle-en gainean egin daitezken doktorego tesiak mugagabeak dira, modalitate guztietarako balio du, lehen hezkuntzatik unibertsitate mailaraino balio du, ni zentratu nintzen unibertsitate mailan eta aurrez aurrekoan, eta zentratu nintzen batez ere irakasleengan, azkenean irakasleen erabilerak determinatzen duelako ikasleak nola erabiliko duen. Ordan nolabait, bueno, kontatuko dudana egituratzeko, aipatuko ditut modalitateak, baina oso labur eta gainetik, aipatuko dut ere eta oso labur baita, baina balorean jarriz, nola Moodle dagoen diseinatua teoria konstruktibistaren gainean, gero baita aipatuko dut eta oso labur hau ere nola ezinbestekoa den erabilpenaren aurretik helburu bat definitzea erabilpen horri, ze horren arabera ebaluatu dezakegu benetan helburu horiek betetzen ari diren edo ez. Gero zentratuko naiz bai sakonago onura pedagogikoetan, hitz egiten diren onura pedagogikoak edo zehazten diren onura pedagogikoak, baina baita benetan gero irakasleriaren eta ikasleriaren benetako bizipena zein den, alegia benetan ze onura pertzibitzen dituzten, ze teorian esan dezakegu Moodle dagoela prestatua ez dakizema donuratarako, baina gero irakaslegoak eta ikasleriak ez balin badu hori pertzibitzen, ba, onura horiek azkenean paperean edo dena delako formatuan geldituko dira, eta hor dago benetan integrazioaren muina. Gero zentratuko naiz batetik irakasleak nola erabiltzen duen, zein funtzionalitate baloratzen dituen gehien, eta zein faktorek eragiten duten batez ere erabilera horretan, baita ikaslerian ere, baina batez ere lehen esan dudanagatik irakasleria da garrantzitsuena, bere erabileraren araberakoa izango delako gerora ikasleak egingo duen erabilera, bai, eta gero hortik ondorio orokor bat, eta kilo. Bueno, esan bezala, Moodle mota guztietako badakizue, mota guztietako prozesuetan erabiltzen da, niretzako aurrez aurrekoa da benetan Moodle-en galderarik garrantzitsuena edo erantzuteke, guztiz erantzuteke dagoena nire ustez. Moodle sortua dago, noski bere osotasunean online modalitateari mota guztietako formatuetan erantzuteko, izan komunikazio arrazen dolako, izan ba, ikaskuntza irakaskuntza prozesu osoaren baitan laguntzen duelako, bai? Baina aurrez aurrekora joaten garenean, azkenean aurrez saioan bertan, aurrez aurreko saioan eta ondoren ere erabili dezakegu, baina norabait saio horri balio erantsi bat eskaini behar zaio, ez? Azkenean sartzen gara Moodle-en, online-erako balio duen ez dakizen bat funtzionalitate ditugu, oparoak, ugariak, denetarako gauzak ditugu, baina aurrez aurreko modalitate batean non interakzioa egunerokoa den ia gure ikasleekin, ba azkenean izan daiteke ere baita pixkan nekagarria, inkluso gehiegizkoa, ez? Da, galtzen zara eta hori ere ba, nahi gabe sortu daiteke hortik desmotivazio bat, azkenean Moodle ikusten dugulako tresna bat gehiegizko zerbait bezala, ez? Aurrez aurrekoan ba, gauza asko bermatu daitezkelako aurrez aurreko interakzioetan. Eta hor dago niretzako benetako galdera, alegia nola bilakatzen da Moodle teknologia disruptibo bat aurrez aurreko modalitatean. Nola bilakatzen da denetan Moodle gure estrategietan elementu gako gisa integratuko den tresna bat. Eta hori da nire ustez gaur-gaurko zere oso ondo erantzun da ez dagoen galdera. Gero, ba, gero eta ohikoagoa da modalitate kombinatua. Gainera aurrez aurreko unibertsitateak izateko jaiotzinerentzat aukera paregabea da online paradigma horretan pixka bat sartzeko. Bere alde honak eta bere alde txarrak ditu, alegia beste bi hoien kombinazio bat den enean, abantaien eta desabantaien kombinazio bat ere badakar, eta beraz estrategia bera ere diseinatzerakoan, alegia ikaskuntza irakaskuntza prozesuaren estrategia diseinatzerakoan, baita ere estrategia horrek kombinatua izan behar du, beraz, naiz eta
azkenean bietatik irabazi diseinuaren eta estrategiaren hausnarketa horretan, ba, nahikoa komplikazioa sortzen du. Ebaluazioa aipatuko dut, nahi dudalako konstruktibismoa balorean jarri, besterik gabe, nola modalitate ezberdinetan erabiltzen den azkenean ebaluazioare oso komplikatua da. Ikerketaren baitan, ba, bueno, Deustuko Unibertsitatean ere Moodle erabiltzen dugu, eta hortaz, ba, bueno, Moodle-en gaineko ebaluazioen ikerketa bat egin nuen zati batean, azkenean ebaluazioiek oso ezberdinak ziren, modalitatearen arabera, ikasketa mailaren arabera, duzun helburu akademiko edo pedagogikoaren arabera, suposatzen da, azkenean ebaluazioak ere ezberdin izan beharko lukela. Jartzen dugun helburaren arabera, edozein proiektutan helburu bat jartzen dugu, horri adierazle bat, eta adierazle horien arabera erabakiko dugu helburua bete dugun edo ez dugun bete. Ordan Moodle-ekin berdina gertatzen da, helburu akademiko pedagogiko jartzen diogu, horren araberako ebaluazioa izan beharko litzateke berez, baina nahiko utxea dago zentzu horretan edo utxune asko daude ingurune virtualen ebaluazioan, edo zein kasutan egin diren gutxi horietan Moodle da, beti esango dut, garaie edo rankinetan lehenengoan ateratzen dena, teknikoki, hemen ere balorean jarriko dut software librea izatea, daukan egokitzapen maila, hizkuntzekiko daukan tratamendua, multiplataforma izatea, eta hortik aurrera atera ditzakegun ondorio guztiak. Funtzionalitate aldetik ez zaio printzipioz gauza askorik falta, alegia aukera pila bat ditu, beste gauza bada irakasle bakoitzaren beharretara egokitzeko gaitasuna duen edo ez, baina irakasle bakoitza ere pertsona bada, eta pertsona bakoitza mundu bat, orduan, zaila da, denontzako moduko tresna bat sortzea, eta zein kasutan aukera lehen esan dudan bezala oparoa da. Finantzario aldetik hau erabaldotuta dago software librea izatearekin, lizentzien kostuekin eta bar. Eta gero batez ere utxunerik balin badago da ingurune virtualen erabilera pedagogikoaren gaineko ebaluazioan. Zentzu horretan badaude sortu dira horrelako referentziazko marko batzuk, ebaluazio hori egin alizateko ikuspuntu pedagogikotik, bat garrantzitsuena topatu nuenak 10 ingurune virtual ebaluatzen zituen, tartean zeuden Blackboard, bueno, munduan gehien printzipioz, gaur-gaurkoz gehien erabiltzen dena, eta Moodle, eta beraien arteko diferentzia edo aldea nabarmena zen, ez? Blackboard dago, ba, nolabait ikaskuntza, irakaskuntza prozesu tradizionaletara edo irakaskuntzan zentratzera begira, baina Moodle hasieratik sortu da teoria konstruktibista bat atzean duela, ikaslean zentratua, eta gutxienez, ba, irakaskuntza prozesu hori ikaslean zentratua eta konstruktibista izateko moduan. Beste gauza bada nola erabiltzen dugun eta benetan lortzen ote dugun Moodle-ek atzean daukan potentzialitate pedagogiko hori praktika dozentzia praktikara gero eramatea. Baina irutzen zait oso garrantzitsua dela Moodle-en gainean batetik software librearena eta bestetik konstruktibismoaren ezaugarri horiek balorean jartzea. Edo zein kasutan, ebaluazio horiek esan dudan bezala, egin beharko lirakete egin dugun edo jarri dugun helburuaren arabera, eta nire ustez hau da askotan egiten ez den, edo nik behintzat nire egunerokotasunean ikusten dudana. Moodle erabiltzen dugunean irakasle bakoitzak, irakasgai bakoitzan, inkluso disziplina bakoitzan, ze disziplina bakoitza ere mundu bada, helburu bat jarri behar dio. Beste gauza bada, ze puntutaraino otegaren gai irakasleok ere Moodle-en erabilerari benetako helburu bat ezartzeko. Alegia, helburu akademiko eta pedagogiko bat. Zentzu horretan, batez ere aurrez aurrekoari begira, bueno, uste dut nahikoa nabarmena dela, batez ere material didaktikoak eskuragarri izateko erabiltzen dela. Alegia, edukien kudeaketarako sistema bat bilakatzen da kasu askotan, gehienetan ez esateagatik. Hori da nire doktorego tesian Deustuko Unibertsitateko irakasleriaren argazki bat atera nuen, banekien argazkia hori izango zela, baina argazki ateratzea ere garrantzitsua zen, eta hor ikusten zen batez ere aurrez aurreko saioek berdin jarraitzen zutela, estrategiak berez ez zirela aldatu, baina azkartasunean eta malgutasunean edo non nahiko ezaugarri horietan irabazi dugula, ez? Alegia, dena dago eskuragarri edo zein lekutatik sartu naiteke, baina printzipioz horretara mugatzen da gaur-gaurkoz batez ere aurrez aurrekoetan egiten den erabilera. Erabili daiteke horretarako bakarrik edo erabili dezakegu baita gela virtualetan egiten den bezala batez ere komunikazioa eta elkarlanerako edo kolaborazioako tarteak errazteko. Edo eta erabili daiteke ez, berez Moodle ere bietarako prestatua dago, inkluso aurrez aurreko modalitatean ere, batetik material didaktikoak eskuragarriago jartzeko, inkluso horiek formatu ezberdinetan ere pentsatu beharko genituzke, eta ez
aurrez genituen formatuetan, oso ohikoa baita Moodle aurretik genituen material berdinak eta formatu berdinetan erabiltzea eta eskegitzea Moodleen, horrekin ez dugu gauza askorik lortuko, eta horrekin ez da inoiz Moodle disruptiboa izango, eta bestetik komunikazioa eta kolaborazioa errazten ditu, eta hori ere badan ikustet Moodleek ematen digun, edo hasieratik pertzibitzen dugun onura bat, ez? Nola errazten den komunikazioa ikasleekiko, batez ere ba, gure irakasaiaren, edo gure irakaskuntza prozesua nola errazten duen, irakasgaiaren martxa nola egokitu dezakegun, nola informatzen ditugun ikasleak oso azkar, horretan bai lagundu digu. Beste gauza bat da, ea lortzen dute dugun benetan, bi ezaugarri batera egitea, eta lortzea, tresna bezala, Moodle izatea, elementu gako bat, bai, irakaskuntza prozesu horren estrategiaren baita. Alegia, azkenean, integratzen ez bada eta elementu gako bezala integratzen ez balima da, horrek suposatzen dituen aldaketa guztiekin, ba inoiz ez die behar akademiko eta pedagogikoa erantzungo. Orduan, helburu hori planteatzen balima dugu, suposatzen da, espero dugu onura pedagogiko batuk etorriko direla, esperoko ez bagenu, gerorago aurrerago aipatuko dudan bezala, espero ez baditugu, baina hori bizitzan ere horrela da, zerbait ona espero ez badugu ez, nekez animatzen zara horretara. Are gehiago, instituzioetatik ere, Moodleen erabilerak eskatzen duen lankarga gehigarri hori ere, nolabait, ausartzen naiz esatera, aitortzen ez denean, edo errazten ez denean, inkluso ematen diguten laguntza ere, nola nahikoa denean, ez? Orduan, onura pedagogiko horiek, egia da, hemen jarri ditut guztiak batera, gero bestera batera azalduko dut, deno dakizkigu, ni baino gehiago dakizu eseguraski hontaz, egia da mugak murrizten dituela, alegia edozein momentutan erantzun ditzakezu gauzak, edozein momentutan ikasle batek edukiak kontsulta ditzake, edozein momentutan edo edozein lekutan egin dezakegu, beraz muga geografikoak ere murrizten dira, muga teknikorik ere ez dago, azkenan berdin da zen sistema eragile erabiltzen duzun, berdin da zen nabigatzaile erabiltzen duzun, printzipioz dena dago irekia eta malgutasuna osoa da, egia da material didaktikoak ere eskura jartzen dituela, baina ematen da aukera bat ere material didaktikoien formatu aldatzeko, beste gauza bada hori egiten ote dugun edo ez. Komunikazioa errazten du eta gainera teorian esaten da irakasleen eta ikasleen arteko komunikazioa asko hobetzen duela eta ikasle eta ikasleen artekoa ere bai, baina aurrez aurreko modalitatean zerbait esaten baldin bada da batez ere Moodleek ikasle eta ikasleen arteko komunikazioan ez duela beste munduko funtziorik betetzen eta logikoa da. Horrek ere abrumatzen gaitu, ez horregatik dira funtzionalitate asko soberan daudenak. Ikasleak ia egunero egoten baldin dara beraien artean, unibertsitatearen kasuan, irakasgai berdinaren barruan, egunero behar bada ez, baina beraien artean egunero bai, printzipioz gaur-gaurkoz logikoa da ez erabiltzea ikasle eta ikasleen arteko komunikaziorako. Bestela ere nahikoa tresna eta gaiu ditugu gure komunikaziorako eta beraiek ere horiek erabiltzen dituzte. Orduan naiz eta hori esaten den, nik nire tesian ikusi gona batik behintzat, aurrez aurrekoetan ikasle eta ikasleen arteko komunikazioan Moodleek ezer gutxi dauka gaur-gaurkoz egiteko. Gero egia da, elkarlana eta kolaborazioa errazten duela, baina, klaro, saio presentzialak ere horretarako dira, ez? Eta talde lana, eta aurrez aurre hitz egitea, eta hortaz, planteatu dezakegu elkarlan bat Moodleen bitartez, baina azkenean beti bukatzen dute, nik egin dut hori, eta beti bukatzen dute beraien artean biltzen. Ez dira Moodleen bitartez antolatzen dira beste komunikazio tresna batzuekin, eta printzipioz elkartu egiten dira. Autonomia egia da hunditzen zaiela, edo nik uste dut hori beraiek ere niri behintzat esaten didate, egia da, zuk ematen duzun informazioaren arabera ere badela, baina printzipioz irakasgai baten martxa guztia Moodleen bitartez proiektatzen bali maduzu, ikasle bat oso autonomoa bilakatu daiteke, eta bere erabaki propioak hartu ditzake, zer egin zen atzo kontatzen badiozu badaki gaurko ze prestatu behar duen, gaur zer egingo dugun esaten badiozu badaki gaurko zer prestatu behar duen, orduan baditu autonomia indartzeko baliabide asko, kontua da horretarako erabili behar dela, ez? Alegia aurrez aurrekoan, saioan bertan Moodle erabiltzaz aparte, aurrez eta ondoren ere nola erabili ere hausnartu beharko litzatekela. Onura pedagogikoetan ere sartzen da, ikaslea motibatzen duela batez ere saioetatik kanpo egin behar dituen aktibitateetarako. Nik uste dut ez dela zalantzan ere jarri behar Moodle bezalako tresna baten erabilera ikasleentzat motibagarria denik. Uste dut edo zein teknologia plantea daitekela motibagarri. Beste gauza bat da,
irakasle guztiek erabiltzen ez balima dute, eta irakasleen erabilera minimoa balima da, eta materialak hor eskuragarri jartzeko balima da, beste goza bada hori benetan motibagarria ote den edo ez, eta sartuko ote den askotan. Baina berez tresna gisa erabiltzagatik zalantzan jarri beharrik ez dago. Gero pertsonalizazioa ere ahalbidetzen du, azkenean badagoen erregistroagatik eta egin dezakezun jarraipenagatik zein diren ikasle aktiboenak, zeinek dituzten behar berezienak, zein dauden atzerago, ze ritmo ezberdin dauden zure gelan hori haren abariago ikusi daiteke Moodle-en bitartez, ni behintzat hori asko erabiltzen dut eta egia da gero baita ebaluaziorako eta jarraipenerako bai irakaslearen partetik eta bai ikaslearen autoebaluazioari begira ere sekulako onurak suposatu ditzakela, baldin eta erabiltzen baldin badira. Onura haue guztiak horrela esan baditut ere, nahi nuen ekarri nik tesian hartu nuen eskema, batez ere bi lanetan oinarrituta, lehenengoa Kubakoa da, bigarrena Portugalekoa, baina biak iristen dira eskema berberera, eta lau bloketan banatzen dituzte onura pedagogikoiek, batetik dago ikaskuntza prozesua berazten duela, oza, ikaskuntza beti, alegia ikaslearen begiradatik, informazio gehiago duelako, malgutasun gehiagorekin atzitu dezakelako informazio hori eraginkortasun gehiagorekin erabili dezakelako, printzipioz formatu ezberdinetan ere egon daitekelako, eta horrek askoa berazten duelako prozesu hori, eta gainera horrela erabiltzen balin badugu printzipioz irakaslearen gidari rola ere handitu egiten delako eta behartzen gaituelako nolabait azkenean teoria konstruktibistak planteatzen dituen bi rol horiek hartzera. Baina hortarako gure erabilerak ere izan behar du horretara eramaten gaituena, bestela berdin-berdin izan gaitezke jakintza transmisore. Bigarren blokean jartzen dituzte ikasleen ikasteko motivazioa handitzen duela, erabakitzeko aukera gehiago dutelako noiz sartuko naiz edukietara, noiz kontsultatuko ditut, nondik sartuko naiz, zertarako sartuko naiz. Bai, ikaslea rolari begira, lehen gidaritzaren rola handitzen baldin bada, bai, ikaslea aktiboagoa bilakatzen da, hori da irakasle ororen ametsa, nirea behintzat bai, alegia ikasle arduratsuak izatea, ikasle aktiboa, motivatuak, ikasi nahi dutenak, eta printzipioz teoria konstruktibistak horretara eramamarko gintuzke, eta hori da nik gehien gainera orain unibertsitatera gero eta gehiago datuzenak ikusten da ere evoluzioa ez, eta ez dut uste bereziki horretan irabazten ari garenik, edo ez behintzat ikasleak ez nuke esango gero eta motivatuagoak datozenik, uste dut gero eta dispersoagoak ere badatozela, mila faktore egongo dira horretarako, baina Moodle erabili dezakegu, erabili daiteke, printzipioz zentratzeko eta beraien ardura hori bere gain hartu dezaiten behingoz, eta noski autoebaluazioak ere badu zentzu horretan asko esateko, azkenean bere prozesuaren ardura daun egiten balima da jakin nahiko duelako benetan nola da bilen. Hirugarren blokea da parte hartzaile guztien arteko komunikazioa errazten duela, hemen lehenengo berdina esango dut, niretzat nabaria da irakasle eta ikasleen arteko komunikazioa hobetzen duela, batetik irakasleak erraz azkenean posta zerrenda batzuk izango bagenituzu ezela da, ez mezua bidaltzen duzu eta denei iristen zaio, orduan irakasgaiaren edozein berrantolaketa, edozein erabaki berri edo edozein aldaketa oso erraz zabaldu daiteke, eta hori asko eskertzen da ikustu dut batez ere irakasleen ikuspuntutik, eta gero egia da ere, hauek ere aipatzen dutela ikasle komunikazioa, baina edozein kasutan nik beste ikerketa batzuk ere badaude, eta nik nire praktika dozenteagatik esango nuke ikasleen arteko komunikazioan Moodle-ek gaur-gaurkoz ez duela gehiegi aportatzen, eta ez daukala zertan ere aportatu, alegia ez daukan Moodle-ek zertan gauza guztietan erantzun, baina nik ez nuke pertsonaleki hor sartuko ikasle eta ikasleen arteko interakzioa. Eta gero azken blokea da ikaskuntza irakaskuntza prozesuaren jarraipena hobetzen duela, alegia irakaslearen ikuspuntutik egia da ikasleak gehiago ezagutzeko aukera ematen duela, ez pertsonalki, baina bai bere ikaskuntza prozesuaren baitan, horrek ere ematen dizu aukera ariketa gehiago planteatzeko, beste ariketa batzuk planteatzeko, ariketa selektibo batzuei planteatzeko, eta horrek asko aberasten du prozesuan, niri aurtengo ikasturtean gainera gertatu zait, erritmo oso ezberdinak zeudelako, eta Moodle-i esker ikusi nuen batez ere horri horrela zela, gero konfirmatu zidaten beraiek, baina Moodle-ek asko, informazio asko eskaintzen du zentzu horretan, eta ikasleak bere ikaskuntza prozesuaren gaineko informazio gehiago duenez, beti ere, nola bait, egiten dugu arduratsuago. Bai, edozein kasutan,
gauza bada, ze onura pedagogiko identifikatu daitezken, ba, tresna honek dituen potentzialitate guztiak kontutan hartze balima ditugu, baina beste gauza bada irakasleriak eta ikasleriak nola pertzibitzen dituen onura horiek, zan, benetan zein diren balorean jartzen dituen funtzionalitateak eta benetan zein diren erabiltzen dituen tresnak. Beti ere, aurrez aurreko saioen buelta horretan ari naiz. Kuriosoa da, irakasleriak eta ikasleriak ia gauza berdinak baloratzen dituzte, eta ez da kasualitatea, lehen ere esan dut irakaslearen erabileraren araberakoa izango da ikaslearen erabilera, orduan ikasleak ez du erabiliko, ui, irakasleak planteatzen ez duen zerbait, orduan irakasleak baloratzen duen hori erabiliko du, eta hortaz ikasleak hori dauka eskura, hortik aparte zer gutxi egin dezake. Batetik irakasleak gehien baloratzen dituenen artean, bueno, material didaktikoan noz nahi eta non nahi eskuragarrizatea ikasleek. Beste galdera bat izango litzateke material didaktikoak otei diren, lehen esan dudan bezala, Moodle erabili aurretik genituen berdinak, baina orain sarean ditugunak, edo benetan eman diogun buelta bat eduki hoiei, eman ote diegun buelta bat erabili behar diren formatuei, Moodlek bideoa, audioa, feedbacka ere bidaldu daiteke horrela, ordan beste goza bada ze puntutaraino gu ere ausartzen ote garen gauza horietan horrela funtzionatzera, gero aurrez aurre egongo garela jakinda. Batez ere, bigarrenen puntuan gehien baloratzen dena da jakinarazpenen kontua, legian nola banatzen dugun informazioa oso erraz. Eta bestetik zereginak, ez? Beste gauza bada zeregin horietatik jasotzen ditugun lan hoien feedbacka ere bidaltzen ote dugun Moodlen bitartez. Nire ingurunean oso gutxi gara, da lanak jaso bai, lanak jasotzen ditu mundu guztiak Moodlen bitartez, ez? Hori baino gauza erreza gori, gainera taldeka, epea daukazu, da oso erraza, baina beste goza bat da gero guri dagokigun feedbacka, oza, guk eman behar dieguna, nola bidatzen ote diegun, benetan egiten ote dugun Moodlen bitartez, benetan egiten ote dugun ahal bezain azkar, edo nondik egiten dugun. Bai, eta gero nahita jarri dut gainetik ezabatuta, inungo momentuan ez direlako aurrez aurreko modalitatean ez foroak, ez txatak, ez gixakoak, naiz eta elkarlan kolaboratiborako eta nahi duzurerako oso potentziala handia eduki, aurrez aurreko modalitatean, eta hasi lehen maiatik eta oza, lehen hezkuntzatik eta unibertsitate mailaraino printzipioz behartzen ez baditugu, ez ditugu hauek erabiliko. Are gehiago, nire kasuan adibidez, ba, urte batzuk noa saiatzen foroak erabilitzaten ez beraien artean lan egiteko, baizik eta unitate didaktiko bakoitzean galderaren bat balin badute niri pertsonalki egin beharrean galdera hori maila publikoan egin dezaten, aregia erantzun dezadan behin, edo behintzat, ez, lasai galetu dezaten eta hori ere ez dut lortzen eta urteak noa horrekin, orduan, pentsa hasiko bagina foroak elkarlanerako erabiltzen, sondo iritzen zaita, ba, egia da, Moodle potentzialitate hori duela, baina gero benetan, ze puntutaraino erabiliko duten. Ni komentzetuta nago ez dutela erabiliko, ez dut erabiltzen ez da galderak egiteko. Are gehiago ez daude ohituta publikotasun horretara ere. Ikasleriak zer baloratzen du? Ba, ia berdina. Kontua da jakinarazpenak ez dituela, ba jakinarazpenak azkenan norabide bakarrekoak dira, ez? Orduan ikasleen kasuan gehiago da dituen zalantzak argitzeko eta irakasleak esaten diona entzuteko, baina badakin materialak horrekiko dituela, joaten ez balima da ere, hori ere baloratzen dute, eta zereginetan batez ere, baloratzen dutena ez da zeregina entregatzeko malgutasun hori, baizik eta benetan printzipioz feedbacka dela hortik jasoko duten onura pedagogikoa. Eta hauek ere foroak eta txatak ez dituzte behar ezertarako. Alegia eta labur bilduz, onura pedagogikotatik harago benetako bizipenen arabera esan daiteke ez dela pertzibitzen irakaskuntza ikaskuntza prozesuak hobekuntzarik jasaten duenik Moodlen bitartez, behintzat aurrez aurreko modalitatean. Edo zaila dela, edo gehiengo handi batek printzipioz ez duela horrelako beste munduko aldaketarik bizi izan Moodle erabiltzeagatik. Eta gero, horrek eraman behar gaitu galdera nagusietara, hori horrela baldin bada, da Moodle ez dugulako benetan asmatzen aurrez aurrekoetan nola erabili, izan dadin tresna disruptibo bat, alegia zertan ez berdintzen da nire irakaskuntza ikaskuntza estrategia Moodlen aurretik eta Moodlen ondoren. Hainbesteko aldea dago, material didaktikoen zabalkundean dago, komunikazioan dago, hor zentratzen da, zer egin behar da benetan disruptiboa izan dadin, alegia ez berdindu behar da Moodle gabeko eta Moodlekin egiten dugun edo diseinatzen dugun estrategia bat. Bestela ez gara benetan, bestela Moodle gabe ere, bestera, beste tresna simpleago batzuekin ere egingo genuke. Orduan, niretzako hori da airean gelditzen den galdera nagusietako bat.
zein eragin duen gauza bada onura pedagogikoak zein diren. Ba, beste gauza bada irakasleriak eta ikasleriak ze bizipen dituzten. Eta gero beste gauza bat izan daiteke baita, benetan Mooderen erabilerak aurrez aurreko modalitatean zein eragin duen. Ez beste ikerketa batean hiru bloketan banatzen da, eragin txikia duten eremuak zein diren, eragin ertainekoak eta eragin handikoak. Eragin txikikoak dira materiale didaktikoen diseinua, eta hori kezkagarria da. Alegia, material didaktikoen diseinuan ez bada ez erraldatzen Mooderen erabilerarekin, ez dakitze puntutaraino ari garen integratzen tresna bat elemento gako bezala gure ikaskuntza, irakaskuntza prozesuaren estrategian. Bestetik ikasleen ikaskuntza helburuen definizioan ere ez dago beste munduko aldaketarik, alegia lehen gure irakasgaian genituen helburu akademiko-pedagogikoak berdinak izaten jarraitzen dute. Bai, orduan hor ere ez da aldaketa minimorik planteatzen, eta gainera irakaskuntza ikaskuntza prozesuaren enfokean ere ez da beste munduko aldaketarik eman, alegia naiz eta Moodle konstruktibista izan, askok eta gehiengo batek jarraitzen dugu, nolabait inertzia hori, irakaskuntza prozesu tradizionaletako, ez, non irakaslea den jakintza transmisore, eta ematen du kostatzen zaigula, ez, transmisorio hori ustea, ulertzea, ikasleak ere inteligenteak direla, ez direla buru hutsak, kapaz direla gauzak egiteko, ulertzeko, kapaz direla inkluso bakarrik ikasteko, eta ez daukatela gure azalpen magistralen beharrik. Hori ulertzen dugun egunean, seguraski Moodlera erabiliko dugu beste erabatetara. Gero eragin ertaineko arloetan sartzen da ebaluazioa, egia da ba, feedbackaren kasuan autoebaluazioa, egin daitezkeen galdetegiak eta bar horrek asko laguntzen duela, eta ebaluazioa modu erraz batean aldatu egin dela, aurrez aurreko saioetan ere printzipio eragin bat izan badu, ze azkenean erabiltzen baduzu aurrez aurreko saio hori prestatzeko edo aurrez aurreko saioetan gertatu dena kontatzeko, ba azkenean aurrez aurreko saioa ere zentratzen da benetan landu nahi ditugun edukietan eta ez irakasgaiaren martxa egokia bermatzeko, ez? Hori bermatzen dugu bestera batetara. Eta gero ikasleen beharren identifikazioan ere badu nolabaiteko eragin bat, nahi badugu behintzat Moodlek ematen digulako ikasleen gaineko informazio asko eta asko, noiz sartu diren, non egon diren, zenbat denbora pasa duten, taldeko zein kide sartzen den beti, edo zein ez, orduan talde funtzionamenduaren baitan ere informazio asko ematen du, eta batez ere eragin handiko arlo bezala planteatzen dira irakas eta ikasleen elkarrekintza, alegia jakinarazpenen kontua, nola erraztu den komunikazio hori edo nola areagotu den ere. Horrek badu baita bere alde negatibo bat, eta da, ba, nolabait niri behintzat gertatzen zait, ematen du ikaslek edozi momentutan eskuragarri on behar duzunaren zentsazioa dutela, bueno, hori mugikorrekin ere gertatzen zaigu, ez? Ez da bakarrik Moodlen kontu batez, ematen du, ba, bizkat, koherentzian doala, ba, jendartean ematen da diren komunikazio aldaketa horiekin guztiekin, baina egia da ez dela Moodlen erabilera saioetara eta, bai, eskola edo ikastola edo unibertsitateko ordutegietara mugatzen, baizik eta hortik aparte hain zuzen malgua izateko balio du, eta claro, horrek badauka bere desabantaia. Eta bestetik noski irakaslearen lankargan, hortaz asko hitz egiten da, ez dakit nire ustez instituzioetan ezagutzen dituen, ez da deustu bakarri, baizik eta ezagutzen dituen beste instituzio batzuetan, ba, instituzioen aldetik dagoen aitortza batez ere, eta horrek behar dituen lan orduak ez dira aitortuak, eta hortaz ba, horrek ere badu bere karga. Azkenan Moodle ondo erabiltzeko denbora eskatzen du, denbora ikertzeko esan nahi dut, jakiteko nola egin nahi duzun, zertara iritsi nahi duzun, baina gero baita eduki horiek, material horiek sortzeko, alegia material didaktikoen diseinua aldatu behar balima dugu, denbora beharko du material didaktikoaren diseinua aldatzeko, edo beharko du denbora estrategia horretan nola galdetegiak nola sartu erabakitzeko, baina eske galdetegiak ere lehenengo galderen bankua egin behar dut, eta gero, ez? Badakiz ez zertaz ari nahi zen pentsatzen dut, ez? Ordan irutzen zait, eragin handiko arlo bat da, eta gainera zaintzen ez dena, ez? Eta nire ustez hor asko dago egiteko. Edo zein kasutan, hortik atera daitekeen ondorioetako bat da, ingurune virtualak, Moodle kasu honetan, ez direla berez aurrez aurrekoan, naiz eta bai, potentzialitate handia dute, baina ez direla praktika dozentean ikusten balio erantzi handiko erramintak bezala. Erabiltzen ditugu, baina benetan ez du aldatzen gure praktika dozentea, eta hori da benetan lortu beharko genukena.
Erabileran eragiten duten faktorei dagokionean, alegia, onurak badaude, bai, baina irakasleriak nola bizi du eta zergatik bizi du horrela, osea, zergatik erabiltzen du, Moodle erabiltzen duen moduan. Bueno, batetik, mire tesiaren arabera beti ere, teknologiarekiko jarrerak sekulako garrantzia du, alegia, ze puntutaraino sinisten ote duten onura pedagogiko hoietan, alegia, sinisten dute Moodleen erabilerak onura pedagogikoak ekarriko dituela, sentitzen dute hori horrela dela. Gero daude sinismen pedagogikoak, alegia, ze puntutaraino nik barruan daukadan irakaskuntza ikaskuntza prozesuaren kontzeptzioa baldin bada erabat tradizionala sartuko naiz Moodleen eta Moodleek benetan aportatuko dit, suposatuko dit aldaketa bat, ez? Alegia, ikuspuntu erabat tradizionala baldin badaukat, seguraski Moodle ere labiriko dut ikuspuntu horretatik, eta onura pedagogikoak baino gehiago ba, azkartasuna eta distantzia eta mugak murriztuko zaizkit, baina hortik irakaskuntza ikaskuntza prozesura aldatzera basalto handia dago. Bestetik, erabileraren esperientzia. Hiru minutu? Bueno, oso azkar jongo naiz, Bueno, hori ba, esperientzia, oso importantea da, esperientzia. Hori gauza guztietan bezala, gero eta gehiago erabili, gero eta hobeto erabiliko dugu. Hau esan nahi nuen batez ere, esaten da, irakasle batek ikasleengan aldaketa ikusten duen heinean, ez Moodleen erabilerarekin ikasleengan aldaketa bat ikusten dugun momentuan hasten dela irakaslea berriro ba pixka bat ba forma berrietan esperimentatzen, ez? Eta hori gutxienez lau urtetan gertatzen omen da. Alegia, lau urteko erabilera baten ondoren sentitu ahal omen dugu ikasleengan benetan aldaketa bat eta hortik etorriko da gure motivazioa ondoren horrekin jarraitzeko. Hori ez dakit ezagutzen duzuen, baina bueno, oso azkar joango naiz, Berrikuntza erabaki prozesua deitzen zaio, niretzako definitzen du batez ere nun zentratu behar den edo nun jarri beharko luketen instituzioek fokoa benetan Moodle disruptiboa izatea nahi baldin badugu. Hau berez berrikuntza bat egin edo ez erabakitzeko prozesua da, baina hezkuntza eta teknologia lotzen dituzten ikerketa ia guztietan hau azaltzen da teoria hau esplikatzeko, alegia ze puntutaraino irakasle zergatik ez duen erabiltzen. Lehenengo bi urratsak dira garrantzitsuenak, alegia, esan nahi du, lehenengo ezagutu egin behar da berrikuntza zein den, alegia, zein da tresna hori, ezagutu behar dut, nola erabiltzen den, zer den, benetan egin nahi dudana, kapaz izan behar dut, benetan Moodleen bitartez helburu bat definitzeko, eta horren guztiaren ezagutza dudanean, euki behar ditut edo sortu beharko ditut nolabait sinismen positiboa gero benetan erabakiko badut erabiltzea. Bai, sinismen positibo horiek sortzea ere instituzioaren esku ere badago, alegia ez da norberaren etxeko lan bat. Hortik erabakitzen da erabiltzea, erabiltzen du, erabiltzea erabaki dudalako ezartzen dut, eta ezarpen horren ondoren ba, berrespen badator edo autokonfirmatzen naiz ondoari naizela eta gustorari naizela, ez? Pasako dut? Bueno, hau esango dut eta azkenengo transparentzia, ze ja hiru minutu pasako zen igual. Hau da nik egin nuen laburpena, zen irakasleengan zentratu nintzen. Hau da niri aterazitzen den laburpena doktorego tesian. Bai, alegia, ze faktoretan benetan indarra jarri beharko genuken, benetan nahi balima dugu Moodle elementu gako bezala integratu, eta benetan aldaketa bat eman gure ikaskuntza irakaskuntza prozesuetan. Batetik kompetentzien kontua dago, asko itzen guruzue gaur ontaz, kompetentziak hiru mailetan ateratzen ziren ikerketaren arabera, batetik dago kompetentzia teknologikoa, osea tresnan erabilera bera, ez dut uste Moodleek beste munduko komplikazio horik suposatzen duenik, ez gaur egun ez da tresna komplikatu bat, zentzu horretan, ez irakaslearentzat ez da ikaslearentzat ere. Bestetik kompetentzia pedagogikoak daude, alegia nola definitzen dut nire ikaskuntza irakaskuntza prozesua, osea nola izan naiteke irakasle konstruktibista bat Moodleen bitartez, uste dut puntu honetan batez ere asko daukagula ikasteko, eta puntu hori dela batez ere nik amesten dituan ikasle horiek sortuko dituena. Hori ere kompetentzia horietan zentratzea Moodleen erabileran oso garrantzitsua da. Eta gero bien nahasketa badago, noski, nola edo erakutsi dazuen mesedez, nola integratu behar dudan Moodle nire estrategia horretan benetan pedagogikoki onura horiek pertzibitu ditzadan. Bai? Hortan ordea, sinismenetan eragin egin behar da. Irakasleak argi eduki behar ditu, eta sinistu egin behar du benetan onura pedagogikoak dituela. Argi eduki behar du zer den posible tresna horrekin eta zer ez, eta horren arabera erabaki zer egingo duen. Eta argi eduki behar du baita ere zertarako gai sentitzen den. Alegia, goza bada, kompetentzia asko biko ditu
teknologikoak, baina zertarako gai sentitzen da. Alega, bere autoerakin kortasuna noraino iristen da. Noski, irakaslea hau ez da irakasleen esku utzi behar bakarri, ni oso konbentzituan nago instituzioek asko daukatela, instituzioek nahi zai instituzio publiko ez, baizik eta zentro, ikastola, berdin zait, ze unibertsitatek, batetik galdera potolo bat dago eta da derrigorrezkoa izan beharko ote lukeen edo ez erabilerak, ez dago gure ingurunean zentrorik erabilera derrigortzen duenik, horrek ekartzen dituen utxuneekin, ez dago aitortza gehiegirik eta laguntza ere segun ze kasutan mugatua da eta praktika egokien definizioa ere instituzio bakoitzarentzat ba ezinbestekoa da. Bai. Besterik gabe joango naiz bukaerara. Ikasleriaren aipatu nahi nuen, hau ez da nire tesiko gauza bat, bueno, aipatzen da bertan, baina bueno, ez nintzen horretan zentratu, baina jakin dezazuen. Ikasleen kasuan, batez ere, motivazioa edo desmotivazioa hobeto dator irakasleen erabileraren aldetik. Eta lehen ere, ez dakit hiru lau aldiz esan ez ote dudan, irakaslearen erabilera determinatzen duela ikaslearen erabilera. Ikasleak desmotibatu egiten dira erabiltzen dutenekin, alegia Moodle erabiltzen duten irakasleekin, erabilera oso bajua delako. Eta gehiengo handi batean erabilera minimoa ere iristen delako, eta PDF-a jartzen ditugulako hor, eta kitxo. Eta batez ere baita, desmotibatzen dira, beste irakasle batzuk ez dutelako erabiltzen. Are gehiago, adierazten dutenez, beraiek oso argi dute tresnekin errazago edo hobeto ikasiko luketela, baina argi esaten dute irakasleak ez daudela prestatuak, beraien ustez, Moodle modu egokian erabiltzeko. Batetik modu eraginkorrean erabiltzeko, eta bestetik benetan modu intenso batean erabiltzeko. Eta hori da, ikerketa ezberdinetan nintzen zentratu honetan, baina hau ere sartu nuen tesian, eta garrantzitsua da, azkenan ikasleak ematen duelako zain daudela guk benetan Moodle ondo erabiltzeko, eta guk erabiltzen ez dugun bitartean, ba, beraiek ez daukate zereginik. Eta azkenen gora jungo naiz, bale, lehen esan dut, nire ustez bi hoietan zentratu behar dela. Eta besterik gabe, bueno, nik esan nahi nuena zen, bi hoietan zentratu behar dela, nire ustez, bueno, hori denok esaten dugu, baina esan egingo dut nik ere, erronka integrazio pedagogikoan dago, integrazio pedagogikoanako irakasleak prestatua egon behar du, prestatua teknologikoki, prestatua pedagogikoki, prestatua teknopedagogikoki, nolabait, esatearen, prestatua egon behar du helburu batzuk definitzeko Moodleen erabilerari, helburu horiek lortzen diren edo ez ikusteko, adierazle batzuk jartzeko, helburu hori betetzen baldin badu eta erabiltzeko gai baldin bada ikasleak erabiliko du, irakaslearen araberako izango delako ikasleak erabiliko egingo duen erabilera, egiten dugun erabilera konstruktibista baldin bada ikasleak modu konstruktibistan erabiliko du, ikaslea autonomoagoa izango da, aktiboagoa izango da, malgutasun hori izango du, baina arduratu egingo da eta bere ikaskuntzaren protagonista bilakatuko da eta iruditzen zait etorkizuneko ikaslei edo etorkizuneko gaztei eman diezaiek egun ikaskuntzariko berena dela. Zerik bai, eskerrik asko. Mila esker, betxe. Bueno, jo pixka laburbiltzeko beti bezala azkenean gakoa ez dago hainbeste trasteetan, baizik pertsonek dute gakoa, ez da.